Ongetorri guztioi, ona gaurko kontuak Saharan sartzea galarazi dio Marokok Eusko Legebiltzarreko 3 diputatu dituen ordezkaritza bati. Delegazioak Sahararren egoera ezagutzea zuen helburu eta debekua ordezkari publiko gisa dituzten eskubideak zapaltzea dela salatu dute. Legea bete eta Lakumbreren lagapena Donostiako udalari eskualdatzeko eskatu dute. 2022an memoria legearekin akordatu zen Lakumbre Donostiako udalaren eskuetan geratuko zela. Eskualdaketa oraindik ez da gauzatu, baina aurrerapauso batzuk eman dira. Aste honetan Gipuzkoako Batzar Nagusietan hizpide izan dute eraikina memoriagune izendatzearen proposamena. Helburu nagusia memoriarako, errekonozimendurako, emoziorako, bizikidetzarako, hezkuntzarako eta gogoetarako gune bat sortzea da. Memoria demokratikoaren legea 2022ko urriaren 19an onartu zen. Lege horren arabera urtebeteko epean Espainiako gobernuak Donostiako udalari lagako dio Lakumbre jauregia eta hura memoria historikoa berreskuratzeko erabiliko dela jasotzen da. Bada legea noizbeteko zain daude, urtebete aspaldi pasazela eta. Gaian sakontzeko aurrena Lakumbre eraikinaren historian atzera egin dezagun hastapenetara. Jauregia 1862an eraiki zen. Hirigintza fitxaren arabera finkak 17.800 metro karratuko azalera du. Eraikinak sotoa beheko solairua, solairu nagusi eta ganbara ditu eta pabiloi bat. Non upategia beheko solairua, zabaltza, beiratea, ukuiluako etxetegia, bi iturri eta loratege dauden. 1954an Espainiako estatuak eskuratu zuen, eta handi gutxira diktadura frankistaren atzerri ministerioaren egoitza bihurtu zen. 1983an barne ministeriori eskualdatu zioten. Urte horretan bertan eskualdaketa egin eta 4 hilabete geroago Guardia Zibilak eraikin horretako sotoan kotxetegian bahituta eduki zituen eta bertan torturatu zituen Jose Antonio Lasa Arostegi eta Jose Ignacio Zabala Artano, Enrique Rodríguez Galindo komandantearen agindupean eta Julen Elorriaga gobernadore zibilaren onespenarekin. Ondoren biktimak Alakantera eraman eta han hil zituzten. 2022an memoria legearekin akordatu zen Lakumbre Donostiako udalaren eskuetan geratuko zela. Eskualdaketa oraindik ez da gauzatu, baina aurrerapauso batzuk eman dira. 2024ko abuztuan Donostiako udalak Lakumbre memoriagune bihurtzeko proposamenaren zirriborroa bidali zion Espainiako gobernuari. Urrian Arantzadi Argitu Zegiari Zor Mikel Zabaltza herri ekimena eta Berridatzi elkartek proposamen bateratu aurkeztu zuten. Donostiako Lakumbre jauregia talde parapolizialek eta estatuko segurtasun indarrek Euskal Herrian egindako giza eskubideen urraketa larri buruzko memorialeku izan dadin. Aste honetan Gipuzkoako Batzar Nagusietan hizpide izan dute proposamen hori. Helburu nagusia memoriarako, errekonozimendurako, emoziorako, bizikidetzarako, hezkuntzarako eta gogoetarako gune bat sortzea da. Estatuaren biktimak egia, errekonozimendua, elkarrizketa eta ordaina aurkitu behar dituzte esparru honetan, Lakumbreko jauregian. Horretarako baina lehentasunezkotza dute Donostiako udalak eraikinaren lagapena lortzea. Zergatik hainbeste resistentzia, lege baten idatzita dagoen mandato bat gauzatu ahal izateko. Argi dago, estatu indarkeria jasan dugunok ez ditugu eskubide berberak eduki. Lakumbre jauregia estatuaren biktimontzat nahi dugula, gure etxe goxo bat nahi dugula esateak, ez duela beste inor baztertzen, ez duela esan nahi ez dugurik hitz egingo Euskal Herrian sufritu ditugun hainbeste eta hainbeste min eta zoi.
Testu inguru honetan EH Bilduk EAJak eta Elkarrekin Gipuzkoak aproposa ikusi dute Lakumbre jauregia memorialeko gisa egokitzeko proposamena, eta lagapena udalak eskuratzea eskatu dute. Lege horren inguruan hitz egiten dena ez da betetzen ari, eta hori da guk ez duguna ondo ikusten, gure ustez lege baten garapenean emandako akordioak bete eta behar du lehenbailen, Donostiako Lakumbre jauregia izeneko honek lagapena behar du ja, Eta bai sinisten neguan hitz izan behar dela, baina baita ere garrantzia eman behar zaiola Lasata Zabala kasuari bertan. Simbolismo berezia daukelako eraikuntza horrek, bi pertsona horiek gertatutako bortizkeri latzarekin. Desde nuestro grupo consideramos que todo lo que sea avances en memoria inclusiva, en criterios comunes y que nos ayuden a incluir a todas las víctimas con el objetivo de verdad, justicia y reparación, debemos impulsarlo. Sozialistek diote lanketa hau Donostiako udaletik egin beharko litzatekeela. En ese ayuntamiento hay representación de todas las fuerzas democráticas. Y en ese ayuntamiento hay una mesa que es la denominada mesa de convivencia. Y entendemos desde nuestro grupo que es ahí donde se tiene que tratar. Talde popularrak berriz dio biktima guztiak hartu beharko liratekela kontuan estatuarenak zeinetarenak. El Palacio de la Cumbre en un espacio exclusivo para recordar las graves vulneraciones de derechos humanos cometidas por los grupos parapoliciales y fuerzas de seguridad del Estado resulta no solo excluyente, sino también contraria al espíritu de justicia, pluralidad y memoria democrática que pretende promover la Ley 2022 de Memoria Democrática. Arantzadi Zientzia Elkartetik erantzun du legea jasotzen duela zentro estatuaren errepresioa jasan dutenentzat dela. La cesión a la que se llega, el acuerdo que se llega, es San Cristóbal y la Cumbre es para la violencia ejercida por el Estado. Lo dice muy claro. Euskal Herrian badira beste zenbait memoria zentro, Bilbo Memoria Gunea Gogora Institutuaren xedea, Gernikan Bake Museoa eta Gasteizen 2021 inauguratu zen terrorismoaren biktimen oroimenerako zentroa, martxoaren 3ko memoriala eta 2023an erosi zen Turtziozeko Lapuente jauregia, erbesteko Eusko Jaurlaritza omentzeko. Donostiako Lakumbre eraikina estatuaren errepresioa jasan duten biktimei eskaina izan nahi da. Burlatan, Nafarroan, familia baten etxegabetzea geldiaraztea lortu dute. Adi. Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak etxegabetzea atzeratzea lortu du Basilio Armendariz Burlata kaleko 6. zenbakian. Erasandako emakumea, 5 seme-alabaren ama, horietako 3 adingabeak, eta genero indarkeriaren biktima etxea galtzeko arriskuan zegoen. Elkarretaratzea goizeko 9:00 deitu du sindikatuak, eta 250 pertsona inguru bildu dira etxebizitzaren atarian. Gaur hemen gaude etxegabetze bat geldiarazteko. Emakume bat etxegabetu nahi dute eta bere 5 seme-alabak ere bai, horietako 3 adin txikikoak, eta era berean emakume hau genero indarkeriaren biktima da. Sindikatuak orain arte lana egin du etxegabetze hau geldiarazteko legearen bidetik eta bar, eta ez dugu ezer lortu. Gaur-gaurkoz instituzioek eskaini dioten alternatiba bakarra da egun batzuk ziurtatuta izatea hotel bateko logela batean, baina gure uste sindikatu moduan eta beraren ustez ere hori ez da kalitatezko alternatiba bat, ez da ezer egonkorra, adingabeak ditu eta gainera oso epe motzeko alternatiba bat da. Beraz, hemen gaude ea lortzen dugun etxegabetze hau gelditzea. Legeak ez duela emakumea babesten salatu dute sindikatutik. Pisu honen etxe jabeak, lehen esan bezala emakume hau genero indarkeriaren biktima da. Urte luzez izan da hala, lehen ezkonduta zegoen gizon bat zen erasotzaia, hau da bere senarroia, eta senar oiaren senideak dira etxearen jabeak. Beraz, emakume honek momentu batean salaketa jarri zuen, indarkeria matxistaren kontrakoa, eta senarra espetxera joan zen, urruntze agindua jarri zioten eta bar, eta orduan hasi zen presioa egiten emakume hau etxegabetzeko. Geroztik, alokairu kontratu informal bat izan du emakumeak edo familiak etxe jabeekin, eta beraz epaiketak edo epaileek diote emakume hau ez dela etxe honetako maizterra.
baizik eta haren senarroia, hau da, erasotzailea dela etxeko maizterra, eta beraz legeak ezin du babestu, ezin zaio moratoria aplikatu, eta horrek esan nahi du, ezin zaiola aldi baterako bada ere behintzat etxegabetzea atzeratu. Herritarren presioa izan da nagusi. 10 erdiak aldera segizio judizialak etxegabetzea atzeratzea erabaki zezan, une horretan egitea ezinezkoa zela ikusita. Bai, segizio judiziala etorri da eta sindikatuko kide batzuk negoziatu egin dute segizio judizialarekin, ikusi dute babesa handia izan duela familia honek, jende pilo bat etorri dela haiek babestera eta beraz gaur ezingo zutela etxegabetzea gauzatu. Orduan etxegabetze aginduak aurrera segitzen du, ez dakigu noiz arte atzeratuko den, beraz adi egon beharko dugu, baina esan behar dugu sindikatuak garaipen importante bat izan duela eta pozik gaudela etxegabetzea atzeratzea lortu dugulako, orduan borrokan jarraituko dugu. Sindikatuak argi utzi du adi egongo dela egoeraren bilakaerari begira eta lanean jarraituko duela etxe bizitzarekin arazoak dituztenentzat konponbideak lortzeko. Euskarari loturiko gaiei dagokionez Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak isunak kendu dizkie ertzainei euskaraz hitz egiteagatik zigortutako donostiarrei. Hezkuntzan Nafarroan 3. greba eguna dute gaurkoa, Euripean 100 irakasle mobilizatu dira Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariari pultsua botatzeko. Steilas, Lab, Comisiones Obreras eta ELA sindikatu deitzaiek arrakastatsutzat jo dute eguna eta Lab sindikatuak Espainiako poliziak sindikatuko afiliatu bat atxilotu duela salatu du. Hezkuntza publikoa! Borroka! Euripean ere! Publikoaren alde! Euripean ere! Publikoaren alde! Burokraziarekin! Lantzatuta gaude! Burokraziarekin! Kulturarlora salto, euskarazko ikusentzunezkoen gomendioi dagokionez, zeintzuk ditugu aurkoan, Gaizka Izagirre. Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi. Zinemetan proposamen berezia. Itoiz udako sesioak, Larraitz Zuazok Zuri Goikoetxeak eta Aino Andrakak Itoiz taldearen memoria harakatu dute dokumental eder honetan. Juan Carlos Pérez, taldeko liderra, gogo eta sakon batean murgildu da argitaratu gabeko zinta bilduma baten aurkikuntzaren ondorioz. Itoiz musika taldearen lider izandakoak bidaia katartiko bat hasiko du, iraganarekin adiskidetzako baliogo diona. Netflixen Gaueko agentea telesailaren 2. denboraldia iritsi da, FBIko profil baxuko agente bat da protagonista, Peter Sutherland, etxe zuriko sotoan ari da lanean inoiz jotzen ez duen telefono baten zain. Harik eta gau batean jotzen duen arte. Horrek, bulego obaleraino eramango duen konspirazio batean murgilduko du. Prime Videon akziozalentza eta proposa den filma, Hiltzailearen jokoa. Elitezko sikario bat, Dave Bautistak rola jokatzen du, gaixotasun senda ezin bat antzematen diotenean bere kide sikarioei aurre egin beharko die eta bere bizitzako maiterik handiena berreskuratu berandu izan aurretik. Filminen euskal ekoizpen bat, puzleak bortxaketaren jauregia Kote Kamacho Oiartzuararen lana.
Euskal Zine Bileran epaimaiaren aipamen berezia eta ikuslearen saria jaso zituen. Kote Kamatxoren ingurukoa da. Argazkilari ezaguna izana da kabezudo, modaren eta erotismoaren arloan sona izan zuen garai batean, Donostian eta inguruetan berezik eta modelo gehienen salaketek antzeko patroia erakutsi dute beti. Zeukan itzalaz baliatuta modelo gazteak mendean hartzen zituen argazki estudioan eta gero nahieran erabiltzen zituen haiei ateratako irudiak. Film labur formatuan euskaraz eta ikuspegi intimoa eskainiz Kamatxok biktima horietako baten kasua bereraikiko du. Primeranen bizitza ez hain simplea pelikula. Felix Bizkarret Nafarrak zuzendua eta Miki Esparbe protagonista duena, Bilboko hainbat txokotan filmatu den komedia dramatikoa da, eta aitatasuna eta amatasuna ardatzen ditu. Eta gogoratu, estreinatzen diren euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webgunean topatuko dituzuela. Honaino gaur kontatzeko genuena badakizue euskarazko berri gehiagorako sartu 11.eus atarian edo gure sare sozialetan. Ongi izan eta bihar arte. Gabon amona, egun batzuk etorren ez dela mendia, bale? Denez etxetik anazalduko. Ondo naho lasei. Muxu bat. Agur.